Trinkoak divertigarriak dira. Hoi da bideoa. Txoin, elektrizitatea entzuten dut. Trinkoak divertigarriak dira. Hori da bideo honen abiapuntua, eta egia da, ez da hipotesi bat, ze nik badakit egia dela, zuk badakizu egia dela, eta denok dakigu, eta norbaitek kontrakoik pentsatzen badu, bagian, beldurra dio arrakastari, ez dakit. Eta norbaitek ez paleki trinkoak erabiltzen egoki edo... agian ez du bideo ikusi. Eta hartako nago ni. Total, Jokin zergatik egiten ari zara bideo bat trinkoi buruz, kontatuko dizuet. Duela ezain beste egin nuen puntuazio ikastaro bat. Eta bertan, testu bat sortu bat nuen. Audioz eta gero transkribatu... Uste dut, gaur egungo ezkeran trinkoak gutxiegi erabiltzen ditugula. Edo bestera batera esan da, trinkoak gutxiegi darabiltzagula. Era berean, uste dut trinkoek badutela ahalmen handia euskararengana gerturatzeko. Kontrakoa badirudi ere. Izan ere, jende askoren ustez, trinkoek ez dute lekurik kale hizkeran. Konplikatu egiak omen dira eta gainera, maila jasoari dagozkiola diote. Alabaina, gazte jendearen hizkerari erreparatzen badiogu, sare sozialen hizkerari erreparatzen badiogu, konturatuko gara trinko asko darabiltzatela, eta gainera neotrinkoak ere sortu dituztela. Hala nola datxegit, daitort edo da flipakit. Egia da denok ez ditugula erabiltzen, nik bai, ez baituzu erabiltzen hori zuen arazua da. Total, are gehiago esango dizuet. Duela aste batzuk, klasean Diosko aditza agertu zitzaigun testu batean, eta ikasleek galdetzean azaldu nien zertzen eta nola sortzen diren esan aditzaren trinko datibodunak, hau da, noridunak. Ikasleek noski galdetu zidaten ea erabiltzen den, ea jendeak Diosko esaten duen kalean. Nik jakina egia esan nien. Ez dira asko erabiltzen noski, hemen nahi naiz Gipuzkoaren testinguruan, Bizkaian igual Diosko supernormala da, Baina nik batzuk erabiltzen ditut. Esate baterako, norbaitek zirikatzen dauenean, norbaitekin eztabaidatzen dudanean, askotan esaten diet. Baina niri zer diostazu? Askatu besoa. Egun batzuk pasata, ikasle batek, zeinak bere lagunekin erdaraz hitz egiten duen, garrantzitsua, kontatu zidan diostazu adizkia erabiltzen hasi zela. Ez nola egiten da? Mini puntua niretzat. Graziosoa iruditu omen zitzaion eta lagunekin zeinekin erdaraz aritzen zen, edo den, edo ez dakit, zer diostazu esaten hasi zen. Hortxe utziko dizuet eta hortxe utzi nilen. Aditz trinkoek kriston potentziala dakate jendearen gana hurbiltzeko, ez? Sortu ezakegu, jolastu ezakegu hizkuntzarekin. Kontua da, jendea hasi zala jolasten hizkuntzarekin, baina gaizki. Baina Jokin, utzi beharko diozu jendeari euskararekin jolasten zen. Ez. Zuek espainolarekin edo frantsesarekin jolasten zaretenean, nola jolasten zarete? Hizkuntzaren arauak errespetatzen dituzue? Da galdet. Ze euskeraz jolastea, baina espainolaren arauak jarraitzea, puta mierda bat iruditzen zait. Hoi ez da euskararekin jolastea, hoi da, euskaraz ari garelakoan espainolez aritzea. Ta ez. Nauen hortako torri natzaizue pixkat hau konpontzeko, ez? Zergatik jolasten zan gaizki jendia, adibidez. Niri damolat. Damolakit izango da, ez? Nola sortu dezakegu, hola, neotrinko bat, azkenean hori da bidean funtsa. Bidean mezua helburua xedea ez da esatia trinkoak divertigarriak dira, badira hori bagenekin, hortarako ez dugu bideo bat behar. Bideonen funtsa da, neotrinkoak egiten ikastea, ez? Eta horrela gainera ulertuko ditugu dagoeneko existitzen diren trinkoak. Orduan, neotrinkoak sortzeko lehenengo pixka bat, beste gauza batzuk jakin barritugu adibidez. Konturatu zarete inoiz, trinko batean nori txertatzean zerbait berezia gertatzen dela adibidez. Interneta dabil, baina zuri, dabilkizu. Ez dugu esaten, dabiltzu, eta zergatik ordun da molat. Dabilkizu esaten dugu, edo bizitza gaizki doakit. Baietz. Eta zemuz datorkizu bilar etortzeko. Ez dugu esaten, datortzu. Ez, ze oso pertsona zuhurrak gara, fin-finak, elegantiak, careful with our language, very mindful, very demure. Bai? Eta adibidez, egin aditzaren trinkoa, oraindikan gutxi bada ere erabiltzen dugu, ez? Eta baietz esate dezuela zindagit,
baina gero nik zuri zindegizut. Bai, ez esaten dugula. Bai, zindegizut, ez dizudala inoiz. Well, ikusi duzuen bezala, gehienek ki erabiltzen dute. Dagokio, datorkizu, dabilkigu, dena elakoa. Erro aldaketa ez da hainoikoa, erro aldaketa izaten zuten aditz trinko guziak edo gehienak galdu direlako, gehatzen zaigu egin eta ez dakit. Akaso jakin, nik dakit, baina zuri dekizut. Baina gaur egun ez da hainoikoa. Orduan gehatuko gea ki horrekin. Orduan, ez dabilkit interneta. Dabil, nori niri. Bihar ondo datorkizu gehatzeko? Dator, nori zuri. Zein dagokio bain? Dago, nori ari. Eta oain atorkit kontu eske uapikutara. Ator, nori niri. Eta ez dakit, dana berdina da? Egunak daramazkit, ez dakit, hau errepikatzen. Daramatza, nori niri. Azkenan ingo dugu bilart, atzo gaizki zetorkion, eta zetorren, nori ari. Egia da gero Bizkaian TS daukatela, esan nahitzen bezala, deutxot. Ja, aizue, bizkaitar batekin bezala bideoa, niri ez eskatu gehiago. Eta gero, badira beste ditz batzuk, markarik gabe erabiltzen direnak badibidez. Bideari da raio, ondo deritzot, baina horiek beti dakaten hori, orduan ez dute markarik behar. Orduan, horiek baztertuko ditugu eta gehatuko gea ki horrekin. Orain, nola sortuko dugu aditz trinko berri bat? Ostara etorri zarete bideora ez da? Trinko bat asmatzeko lehenengo trinko aukeratu behar dugu. Kasu honetan, adibidez, galdetu, lehen erabili baitut. Behin aditza aukeratu dugula, bilatu behar dugu zein den aditzaren erroa. Aditz tradizionaletan, aurrizkiak eta atzizkiak kendu behar zaizkie, baina karo, gure kasuan berdin diguz aditz tradizionalek dagoeneko badute forma trinkoa ez dugu asmatu behar. Guk asmatuko dugu aditz ez tradizionalekin, tu edo du amaiera dutenekin. Kasu honetan, oso erresa da. Erroa bilatzeko bukaera hori kendu behar diogu. Kito, adibidez, galdetu, galde. Ondoren, erregimena aurkitu behar dugu, hau da, nork, nori nork, dena elakoa. Nola erabiltzen da ditza? Kasu honetan, da, galdetzen dut, baina galdetzen dizut, orduan da, nork eta nori nork. Bale, informazio guztia daukagu. Orain, tauletara joan behar dugu, edo logikarekin, baina bueno. Hemen jarriko ezkizuet, taula hauek, nire lagun katalanak, Pablok, egindakoak, eta horrekin sortu ditzakezue adizki guziak, baina neotrinkoak, dagoeneko existitzen diren trinkoak, aditz laguntzaileak, dana sortu dezakezue. Taulak hor dituzue, nahi badezue pantailazo batin. Nik ez ditut erabiliko, klasean ere ez ditut erabiltzen, ari ala, eroizait. Bale, hartuko dugu ezagutzen dugun aditz bat. Esan dugu galdetzen dut, ezta? Laguntzaileak balio digu, dut. D, U da ukan aditza, erroa eta gero T. Hori aldatu behar dugu nahi dugun erroaren gatik. Hemen utziko dizuet ere, taula hau, eta agertzen dira ezagutzen ditugun trinkoen erroak. Baina guk asmatuko ditugunez, berdin zaigu. U hori aldatu behar dugu eta jarri galde. Galdet ezin dugu esan. Horren izan pixka dabilak eta jarri bokale pentetiko bat, jarri hor lotura egiteko. Kasu honetan, A jartzen hori da, da galdet. Eta orduan, nora galdetzen dizut zuri? Jarri behar dugu, ki, prefosta, da galdekizut. Eta jazta, taka misteriorik. Orduan, da flipakit, niri da flipakit. Dut ulertzen zergatik iten duen gaizki jendiak. Enizuen jarri adibide inakusatiborik, hots, nor gabekorik. Da gertakit, gertatzen zait, da gertatzen da, baina paradigma osoa izan dezagun, erabiliko dut, lankide batekin askotan darabildan bat. Aizu, bazapasaz, pasa egiten zara. Joan aditza bezala, noa, napasa, oa, apasa, doa, dapasa, eta oin pluralak, goaz, gapasaz, zoaz, zapasaz, zoazte, zapasazte, eta doaz, dapasaz. Orduan hori, ez dakit, erabili taulak nahi badezue, eta bestela ez, kontuan izan, txalbospenak badoztela, bakizu zer, utziko dizut esteka bat eta hori goko dizuet politiago, kapturekin ibili baino. Eta listo, da ez dakit ondo pasa, jolastu euskararekin, baina euskararen logikaz, sortu aditz trinko berriak, erabili dagoeneko existitzen diranak, ez dakit, ondo pasa, eta hori izan nemezua. Trinkoak beldurgarriak dira.
Well,